Gu UESIkin eta ikastolen elkarteakin batera egitasmo baten partaide gea, iaztik, eta egitasmo hau da euskararen kalitatearen eragiteko asmoarekin, erabilera sustatu eta kalitatean eragiteko asmoarekin sortutako egitasmo bada. Egitasmo honek fokoa jarri zuen elkarrikintza didaktikoan. Elkarrikintza didaktikoa aztertzen hasi ginen, gelan egiten genduen praktikatik abiatuta. Eta hau oso interesgarria izan zen, asko orain arte eduki ditugun formazioak izan dira preskriptiboak edo aditu batek ematen zizkigun hainbat aholku, hainbat gauza, baina honen abiapuntua desberdina izan zen. Hasi ginen aztertzen zer egiten dugun, Urretxu Zumarraga ikastolan nola hitz egiten diegun gure ikasleei, nola ze tartea ematen dugun elkarrekintza horretarako, eta hortik abiatuta hainbat aukera ikusi genitu. Kasu honetan fokoa elkarrekintza didaktikoan jarri zen, gelan ematen dian elkarrizketatan eman zen, eta elkarrizketa horiek ematen duten jokuaren kontziente egin ginen, elkarrekintza horien bere dimensio linguistikoa, soziala, kognitiboa, hiru horien kontziente egin ginen, ze garrantzitsua da gure ikasleekin edukitzen ditugun berbaldi horiek, ze garrantzia daukaten eta ikasketa prozesuaren ardatz diala ere konturatu ginen. Orduan, elkarrekintza hori diseinatzerako orduan kontutan hartu beharreko gauzataz jabe izan ginen. Galdera, piztaileak nola egin ditzakegun, nola sortu dezakegun dinamika aberatxorik gelatan. Baina abiatu ginen egiten dugunetikan. Gure metodologiatik, gure klase emateko modutik abiatu ginen. Orduan, aukera gure klase emateko modua edo gure lan egiteko modua aberasteko aukerak ikusi genituen. UESIrekin elkarlana inspiratzailea izan da guretzako eta hausnarketarako bide eman digu, hausnarketa kolektiborako bide eman digu, gure praktika aztertuz, lagunen lankideen praktika ikusiz, batzutan klasean gaudenean inplikatu egi gaude eta distantzi batean hausnarketa egitea interesgarria izan da. Gure kulturan ere aldaketa bat eman da, ikastetxeko paretak bota ditugu eta gure praktika erdian jartzea eta lankideekin konpartitzea ere bide interesgarri bat izan da. Bigarren ikasturtea da hemen gaudela eta hasteko beste 2 ikasturtetarako programa da. Hau izan da ibilbide baten hasiera, lehenengo pausoa, pauso emankorra, eta pauso baten ondoren beste pauso bat ematea beste aukerarik ez da gelditzen.